zaintzen induzun zure eskuekin. Tate joka zegoen, hondamendia. Ni Nagore Tamayo naiz, dantzaria, eta gaur hemen Kultur Faktoria aurkeztu dutena izan da orain lanen nabilen sorkuntza bat, sorkuntza prozesua, izena dula Nolako zura, hileta bat inozentziari. Eta bertan haste ditut dantza garaikidea eta kantua. Pixkat inozentzian galeran gaiakin lotuta. Inozentzian galera ama eta alaban arteko harremanetikan abituta batez ere, eta pixkat ulertuta inozentzian galera mundua ulertzeko edo munduak nola funtzionatzen duen jabetzezean momentu hortaz, eta pixkat nola inozentzia galtzen den, ulertzen dezunen, inguratzen zaituen realitatea berez nola dan edo zesakonera uki dezaken, eta batez ere alaba bezala amai begira edo ama kiko dakaun pertzepzioi aldatzen doan einen. Proiektu honekin hasi nintzen duela urte bete edo, orduan egon naiz azkeneko urte hau sormen lanetan, eta hemendik aurrera jarraituko pixkatze sormen prozesu horrekin, eta ideia da udazkeneako gutxi gora bera amaituta otea eta aurkeztu ahal izatea amaierako erantzuna edo. Vuelvo a llorar la otra vez.